76 urte pasa dira lehen hasia eren genuenetik. Urtebete beranduago, duela 75, hasi zitzaigun ametsa egi bihurtzen. Bombardatutako hiri baten errautsen gainean, mendiegal honen magalean, eraiki genuen iburua. 1947an, Juanita Arrietak ohorezko ateraldia egin zuenetik, baloia ez da behin ere gelditu. 1951an, lehen tribuna zabaldu genuenetik, gure zimenduak finkatu ditugu. Horro egin dugu tribuna ingelesean, eta baita negarrere bomboneran. Ez dugulako amore ematen, eta ez dugulako emango. 1971an egin genuen bezala, munduari erakutsiko diogu oraindik ere tinko mantentzen garela. Eta naiz eta gure ingurua hasi eta aldatu den, gure esentziak berdin jarraitzen du. Ipurua hauxe delako. Historia, dedikazioa, kirola, pasioa, konpromesua. Guk eta gure 8.050 hotsek egiten dugu Ipurua. Gu guztiok historia egiten jarraitzen dugu. Gora Eibar!